Epa, bueno, hemen gaude Angel Oiarbiderekin, eta, bueno, hemen just azpeitik gabiltza baserri bat eraberritzen. Angel konstruktorea da, eta, bueno, tokatu zaigu baserri hau, nahiko entidade handiko baserria, horren ikusiko ditugu imagenak eta barrutik. Eta, bueno, Angel, bueno, beza parejadora zara, ez? Bai. Kontatu apur bat. Bai, 27 urte ematen ditut, eraikuntzako sektoren, eta, bueno, guk egin ditun lanak izan die, eraberritzek, bai baserri eraberritzek, bai etxe eraberritzek, eta obra berrike bai. Baina baserriak eta, ez? Bai, baserritan aitutako gea bai. Ondo. Eta baserria, bueno, interesantea da, ze, bueno, barrutik guztu egingo dugu forjatua edo entreplanta kendu egingo dugu, baina egitura guztia teiatukoa eta mantendu egingo dira. Orduan da erronka importantea da, ez? Bai. Suposatu erronka bat horrek, ez da. Azken finen, teiatun, zuk izan dezuna, egurrezko egitura oso ondo dago, eta bere entidadea dauke, egitura horrek, eta hori mantentzeko, egin beharreko gainerako lanak egiteko, fase ezberdinetan, burnizko egiturakin, auxiliarrakin egin behar izan dugu eutsi, ez da. Batetik eskabazio handi bat egin behar izan dugu, zatio, beko plantaz, gero, sukalda dijon, planta sotan hortan, handitu nahi zalako. Bai, erronka nahiko importantea da hori, ez? Osea, forjatua kendu ingo dugu, teiatua mantendu, eta gero barrutik reforzo estrukturalak eta egin behar dira. Bai, hori reforzo estrukturak egin behar izan ditugu, oingo ikusiko dezuen bezala. Zatio, fasi ezberdinetan, batetik sotoaz genduken handitu beharra, eskabazio handi bat egin behar zan, egitura guztien mantenduz. Orduan, egin uzten 6 metroko alturako egitura metaliko batzuk, portiko handi batzuk, hori sostengatzeko. Gero pareta bat egin gendun, eta pareta horren gainen apoiatzen zuen krujia oso bat, ez da, eraikinena. Eta bigarren fase baten, egin behar izan duguna da, berriz ere beste portiko txikigo batzuk egin, bigarren krujia hau, apoiatu alizateko, eta solera gehin alizateko. Krujia da, jenteak ulertzeko da hori, ez? Estruktura, postetik postera doan estruktura hori, zati hori bentsa sostengatzeko. Goiko zutabei heldu behar izango diogu, eta berriz egitura metalikokin egin beharko dugu, forjatu hori, zuk izan dezuen bezala, egur laminatukin egin alizateko. Hori da. Hemen azaltzeko dugu, gu ja, eurek obrak indabiz, baina guk proiektuak inaz eginen, erabatzeko urte bat inguru edo gehiago, proiektua garatzen, ez? Orduan, bezero nahi zuen, sukaldeko zona, da gero beste espazio batzu bajuagoa dira. Orduan, Angel egondanen azaltzen zen hori, guzti hori antolatzeko edo hori egin behar da. Guk marrazka egiten dugu, baina gero zuek egin behar duzu hasika. Bai, baina, bueno, nik uste ondo konpenetratu gehala, ondo uztartu gehala, eta, bueno, urtarrien hasi ginen, urte 19, apirilean baten gaude, eta, bueno, aurreatu dugu, alde hortatio. Bai, dabiltza, tope, oso harin, hormigoizko hormak eta, jarriko ditu irudi batzuk ikusteko, eta pasada bat. Bueno, Angel, hau da El Txiringo. Hemen ikusten da egiten zabiltzaten, guztia jaso, egitura metalikoarekin reforzatu, saldo apur bat. Hau izango da azkeneko faseen gaitze. Aipatu dezun bezala, hor ikusten die, lehenbiziko portikok ziren 6 metroko portikok, zati ziren azkenen foso hori, gero ikusiko da, sotan hori handitu bartzan, eta pareta onago ekarri bartzan. Zutaben alineazora ekarri bartzan. Bigarren fasea, estruktura, egitura metaliko auxiliarra jarri behar genduna, izan da hemen. Bai, eta bigarren zati izan da, portikoa beken, ez da, 3 metroko UPN 320 izan die. Karo, zutau hauen zapata egin behar gendun, eta orduan, hori egin izateko aurrena 2 zapata auxiliar egin behar gendun, beko forjatu hau eta beko zutabeok berri jarri izateko. Forjatua da estruktura, egurrezko egitura jartzen dena, solairua sustatzen. Hori da. Eta, baina izan da pura putlea, lehenengo fase, beste batal. Beko hau da, beko zona esan duguna, ez? Gorainoko jaso duguna. Bai, ni esan proiektutik hau asko guztien zait, gune hau. Azkenen da, bizitza asko hemen ingo du, sukalde zabal bada, 2 trastero ditu, eta altura bikoitza hau, ez da. Gaina, dena egurre izango da ikusiko dana, hemen fatxada hontan, harri biztan, utzi nahi dizu behintzet, lehenbiziko solairuko pareta hori,
Eta netzako gune hau izango da, gune oso atsegin egin. Bai, apurua espektakularra, hori ikusten, bueno, hemen kontutan hartu egon zela, solairu bat egon zela hemen, osea, orduan, karo, zen, solairu nagusia goiko aldea zen, eta hemen zegoen tipo trastero modua, eta artegi, hemen animalik eta animalindako izaten zuten, bai. Eta zabaldu zen duen, eta lehiok iriki dituzue, eta dintelak metalikok eta gero funtsa hormigo izkokin reforzatu ditugu, eta falta zego irikitzea. Da justo egon garen komentatzen, ez? Osea, daukan dimensio gaitik eskematen du Eleiza baten, Eleiza dolako entidade handiko beraikin bat, dena ustuta geritzen espektakularri esan. Bai, ez, egi esan, entidade handiko baserri da, eta bueno, ezin dugu esan, fase errezea daunik obran, zati gutxina espero zuelekun zaitasun handina bilatu daitezke. Nigu atzen naiz, hasi nintzen, oen dela 27 urte, arkitekto batek nola esaten zuen, ez daula obra txikik, eta hala da. Hau da, errespetuko ibartzaio eiken naizean zati bakoitzai. Egin deuna, serioa izan da, hemendik aurrera ere badaude, serio zertu barreko lanak. Hemen dago gai bat ere, jende asko galdetzen du, egurrezko egitura mantendu, hori egur zarra mantendu edo ez. Claro, guri gustatzen zaigu mantentzea, baina puntu garrantzitsuena da, hemen gertatzen zena ez. Claro, orain dagoen egitura nahiko sekzio txikikoa da. Orduan, erekin barrietan nik beti saltzen du. Lehenko erekinetan bai sostengatzen zen eta ez zuen flektatzen, baina gaur egun, entre zulo radiante eta bikeak jartzen diren muebleak eta pisu gehiago daukan ez guztiak, eta aparte normatibak eskatzen digu 200 kilo por metro kuadrado, 2 kilonewtons. Osea, normatibak eskatzen digu. Orduan, bermatzea egurrezko egitura zaharrearekin solairu nagusi bat mantentzea oso zaila izaten da batzutan, baina alegintzen gara. Jakitzeko, jende asko izan du, mantendu dena. Osea, teknikamente ere, hori ekilibrio hori bilatu behar da. Eta gero, hemen lehenbiziko solairu honetan ikuilu ezan. Eta ikuilu hoten alekutan, generalen goiko abeak eta soliboak goten die, izurratu goten die. Humedadea azidoa eta bate beste eta asko zokerra goten die. Eta hemen ala gertatzen zen. Barkatu bideoa mostearren, da simplemente esateko guga estudio bat ikatzen gehien bat baserriak eta etxe bizitza unifamiliarrak, bifamiliarrak eta hien. Gero eraikin publikoa bai, interesatzen behatzu zulako bideoak, alba duzu suskribidu, alako bideoak eta egin jarraitzeko. Lan bastante da, baina uste du gizartea aportatzen jakola hori apur bat konozimentu hori, arkitekturan inguruan, eta bar. Eta interesa badukazue bai arkitekturan inguruan, baserrien inguruan, etxe bizitzen inguruan eta mailak eta jasotzeko apur bat informata egoteko lantzean behin mailak eta bidaltzen duz. Orduan nahi baduzue suskribidu, behian daukazue deskribapenean suskribatzeko linka. Beste hori, bideoarekin jarraituko du, gero arte. Bestean, en general, zelan ikusten duzu, eraikuntza egoera edo Gipuzkoan da gu Bizkaian ibiltzen gara gehiago, baina orain, justo estudioa Durangon dagoenez, Azpeitir, Azkoiti, Aizarrazabal, justo Gipuzkoako zati batzuk ere hartzen ditugu, orduan, zu gehiago zabiltza Gipuzko aldean ere, orduan. Bai, batez ere Gipuzkoan. Nola ikusten deten, lana badago eta muitzen nahi da, ez? Gauza da, nik usten dut garrera sektore baten beti gabitz bildurrekin, ez? Eta guain azken alde honetan, Iranen kontrako gerra kontu honekin, prezioak ilotzen die eta bata beste. Azkeneko horrelako golpea izan zen, Ukrainako gerrakin, gasa ilotzen da, gasan ondorez ilotzen da konstruzioko material guztik, eta guain bildurra hori bakenduken, ez da? Ea gai izango ote ginen, preziok eta mantentzeko, eta hori dago, guain daun bildurre, ez da? Beste ronka bat, tema ekonomikoa eta... Zatik, karo, aurrekontu egiten duzu, guain dela urte bete egindako aurrekontu defenditu behar balin baduzu, guaingo eraldaketa honekin, hori izaten da bildurretako bat, ez da? Eta guzti horrek ere, azkenen bezerok ere atzeatu egiten da, ez da? Bildurrak atzeatu egiten du eta paralizatu egiten du. Tentsioak eta sortzen die. Eta ero obran tentsioak eta bata beste. Baina, hori hola izaten da. Lehen ala zan da, baina da. Baina, askotan etortzen dira, guri etortzen zaizkigu, askoz lehenago bezeroa biabilidadea ikusteko eta hola. Da, galdetzen digute, orain gerrarekin ez da momentu egokia, tal. Baina, beti da momentu txarrena da, orain. Beti doa igotzen doa, sekula ez da gertatuko jaistea edo, orduan da apur bat gogorra da baina, ikustea presioa nola diltzen igotzen, bezeroaren dako dinot. Baina horrela dago, merkatua eta gogorra bai. Ukrainiako gerratik honea, eta gero pandemia ez zala eta ez zala, materiala 20%
igo da, hogeita bosta hilo da materiala. Osea, justu Ukrainiako eta gero, Suezeko kanala ere itxi, osea, hori bukea ataskatu zenen ere igo zen, da orain beste gerrarekin. Eta orain, ber, kontu honek gutxi irauten duen, eta bintzet berriz ere lehengo maila gelditzen gean, ez? Hori bai izaten dela zaila alde hortatik. Zezuek obrazten zuenean igual materialera kopiatzen joango zarete badespada, edo segun ze gauza. Guk, dena ez dago kopiatzeik. Hemen adidez hormigoia da asko, ez dago kopiatzeik. Gu saiatzen gea, gure bezerokin, ahalik eta gehiena lotzen. Dena ez daukezu lotzeik. Azkenen inok ez dizu aseguratzen. Guk gure bezeroi o gure gremioi lotzeko gai ez gehan bezala, arek ezin do bere suministradore lotu, suministradore ez di. Orduan da kate bat, arazoa da, dena joaten, baina akumulatzen joaten da arazoa, baina bueno, guk ikusi dugu ere, aparte prezioen igoeratik aparte ere, hori plazoen asuntoa ere, claro, lehen obrak igual 12, 15, baina orain eske gero eta gero tarratzen dut, materialen suministroa bestea eta bestea, baina... Bai, eta hori azkenen, ondoko alik eta hobetona koordinatzen eta planifikatzen dau hor, xoxak mantentzeko sekretu ez da. Obrak, zuk esatzen bezala, ondo planifikatu ere, betire zerbait luzatzeko joera dago. Baina ez balin bazu ondo planifikatzen, hori izan daiteke eternoa. Eta hori askotan, bai bezeroa, erretzen da, gu erretzen gea, denak erretzen gea, eta orduan gu saiatzen gea, obra bat hasi eta bukatu, eta ahalik eta azkarrena, hor dago irabazi egotegotan hor dago, eta bezeroa guztuak gehatzea, zuzendaritza guztuak gelditzea, azkenen eremu Gipuzkoa hunde izan baina eremu txiki bada, denak ezagutzen gea, eta azkenen gu behintzet oso okotik lana etortzen zaigu, ez da, eta hori da guk mantendu eta zaindu barreukuna. Jentak askotan pentsatzen da igual, atzeratzen da obra eta como que konstruktora nahi du atzeratzea, konstruktora beti nahi du alik eta ginen bukatu, bukatzeko, likidatzeko, bezeroa posik gelditzeko. Baina tema da, daude konstruktora batzuk, igual, dabiltza bastante atrankaz ibarrankaz txartu andoratuta, orduan horretan bai atzeratzen da, baina en general borondatea da, alik eta bizkorren bukatzea. Guk 12 bat lagun gea, enpresan, eta gure asmoa izaten da, sartu eta golpea jo, alik eta azkarrena bukatu, alik eta ondoen bukatu, eta beste obra batzuta jutea, ez da. Eta gero dago tema burokratikoa eta administrazioa, gero eta arazo gehiago. Bueno, zueia proiektua lizentziarekin izten zaizue. Hori da. Guk aginago, paso guztiak, lizentzia, baimenak, gero eta gehiago eskatzen dituzte. Zuek obran sartzeako, izugarrizko rekorridoa egiten dezue. Eta guri xautu eta etortzen zaigu proiektu eta obran egoten die gauzak xautzeko hendikan, baina... Interesgarria da obran, bakoitza bere funtzioa, bai aparejadoreak, kasu honetan, Jones nahola ere dabi hori aparejadore lanekin, eta bakoitza dauka bere apartaua defendatu beharra, edo bintzat profesionalki orduan erantzukizun aldetik, eta bakoitza dauzka bere erantzukizun. Hori ala da. Eta obra bat, ni beti izan dut obra bat, luze juten da, edozein obra luze juten da. Oso ezinbestekoa da konfiantza gotea horko aktore ezberdinen artean. Bai, bezeroa zesanik ez, konstruktorarekin, zuzendaritza konstruktorarekin, konfiantza gune bat sortza. Bestela, obra baten ez usteko izaten die, beti izaten die, eta konfiantza ez balin badago, zailago die hori aurre egitea. Konfiantzekin ere, obra bera gogorra da, berez gogorra da. Baina ez badago, gertatu zaigu beste obra batzutan eta, konstruktora bat hartu, ez dakin nungoa, etorri da tal, desastre, eta ezke da un suplicio, eta azkenean zuzendaritza txarto, bezeroa egaizki. Guretzak hori da oinarri. Azkenen gure helburu ez dakit noa jutea erekitzea, bizek da gure eremue, hau da. Gipuzko Bizkaia, Araban egin izan deu, hau da gure eremue eta Naparron. Eta edo ondo egiten ditugu gauzak, edo ez dugu asko iraungo, eta gure asmoa da, bertan segitzea,
eta hortako ezinbestekoa da bezeroa gustoa gelditzea. Ba, bueno, joango gara irudiak eta igotzen, ez dakit zerbait gehiago edo... Ez, bueno, hoxe, hau ez dela bukatzen, hortan gehitze eta bueno, gustora. Eta gero jente animatzea ere baserak eraberritzera, bezeran jausten dabiltza eta esfortzua da, baina bintzat, orain usten dabiltza igual etxe bizitza bat beharrean, 2, 3 edo inkluso 4 egiten usten, apur bat jente animatzea... Dudik gabe. Konstiente gara, karo, ni alde teknikotik da zu ere konstruktor aldetik, karo, esforzo handia dela, ekonomikoa, baina eske, hori, ikusiko dugu, baina bintza jentza animatzea bintzat. Nik usten dut, bueno, esfortzua da, dudik ez dago, baina tokatzen zaigu gizarte bezala baita ere, baserri hori garai baten intzi dutena eta nortasun bat ematen diotena gure inguruei eta gure herri, bintzet mantentzea, eustea eta albalima da eraberritu eta bizitza emateaz. Bai, bueno, apurka, ia gerra gutxiago dauden da bintzat presioak ez diren igotzen gehiago, baina bueno. Jetxi ez diengo bintzat. Bueno, eskerrik asko. Bai, arte.